la konotizirik, nola erortzen dira onenak, ez aldago justizirik. Lurra harina izan bekizu, momentua iritsirik. Gure artean zaude zaloa, naizta begiak itxirik. Pizten lagundu zenuen suak, jarraitzen baitu bizirik. Pizten lagundu zenuen suak, jarraitzen baitu bizirik. Nazionaletik zitazioa geisteko, baina indarrik ez zuten izan zu belaunik arazteko. Borrokan segi beharra dago, mundu krudelau hausteko. Beste modurik ez dago eta ahanzturan ez jausteko. Ta tinko egon zineten denon memoriari eusteko. Ta tinko egon zineten denon memoriari eusteko. Saloa Maitia. Gaur goizean, leize etxera joateko prestatu dudalarik, konturatu naiz, jare bezala jantzita zigoala, eta berriz ere zutaz gogoratu naiz. Bapatean joan zara, agur esatera beharturik, zure alabatxoari eman beharreko musuak eta bezarkadak zintzilik geratu direlarik. Hoiek denak asko botako ditu faltan. Orain oroituko zaitu eta bere oroimenean bizirik maitenduko zara. Bere keinuetan, bere begiradan, bere malkoetan presente egongo zara. Bost urte hauetan emandako guztiarekin utxune erraldoi hau beten aiean. Gupe bai gogoratuko zaitugu saloa. Zure eskuzabaltasuna eta gertukatasuna gatik. Ondoan egoteko eta laguntzeko zure prestutasuna ez ditugu ahaztuko. Maila politikoan, baina batez ere, momentu zaienetan euskarri lagungarria izan zarelako. Eskarrik asko saloa, gurekin partekatutako guztiagatik. Besarkada sentikorra eta musu bat zuretzat eta jarerentzat, aritz eta zure sentiarentzat. Gogoan izango zaitugu. Baina egon behar garen lekuan gaude. Zaloa kideari agurra eman.
bat. Oso goiz eta azkar joan zaigu, baina betirako egongo da gure artean, eta borrokan jarraitzeko beste arrazoia bihurtu da. Bere kemena, indarra, talaitasuna, gurekin geratu da, eta hori betirako izango da. Bizitzak, kidea laguna, alaba ama bikotea lapurtu badigu ere, gure bidean, zaroa jarri zuen bebai, eta horrekin geratuko du. Berak, guri, Euskal Herriari emandako guzti guztiarekin. Musu erraldoi bat, hor zaudeten guztientzat, bereziki berekidei eta familiari. Zaroa, gogoa zaitugu, bi ezkere emandako erraldoi. Musu bat. Jonkepa Preciado, Muñakeko espetxerik. Gaur Patxi Ruizek ere Leoneko espetxetik eskuminak bidaltzen dizkio Saloaren familiari eta ziur asko espetxe barruan dauzen errepresaliatu guztiek ere bai. Beraz, Amnistiaren aldeko mugimendutik besarka handi bat etxeko guztiei eta gure eta gore, Saloa. Dijiste de tu enfermedad, enseguida dijiste que querías quedar con todos y volver a vernos. Ha sido tan rápido que no ha dado tiempo. Aquí estamos quienes hemos militado contigo, amigos y amigas, familiares de presos y presas, e incluso a su manera, quienes siguen detrás de los barrotes. Aquí estamos, pero nos faltas tú, y el dolor que eso nos genera no se puede disimular. Idazki politikoa izan beharko luke honek, baina unea helduta zezaia den kidetasunak sortzen dituen loturak alde batera ustea. Are gehiago, gurea bezalako familia txikian. Gaur presoen esparruan zuk egindako lan azpimarratzea dagokigu. Unibertsitatean ikasle presoen alde aritu zinen. Azken garaietan presoen ikasketek edo beste dozein egoera administratiboak ezarritako oztopoak gainditzeko lan egin duzu. Eta modu efektiboan. Esparru horretan hobekien deskribatzen zaituen hitza, eraginkorra da. Baina guretzat hori baino askoz gehiago zara. Como decíamos antes, es difícil separar lo político de lo personal. Y es que sin valores no se puede construir ningún proyecto político digno. Tus valores han sido la solidaridad, el compañerismo y el compromiso. Y sobre todo, tu entrega hacia tus compañeros y compañeras ante cualquier dificultad. Asko botako zaitugu faltan, Saloa. Utzi diguzun utxunea erraldoia da. Gu guztion oroimenean jarraitzen duzu bizirik. Utzi diguzun anekdota bizipen bakoitzean eta batez ere zure alabatxo jareren begietan. Maite zaituztegu, maite zaitugu. Agur eta ore, Saloa. Egan egin ama lurrarekin. Eta eman zure indarra askatasuna lortzeko. Egoak ebaki banizkiro, nirea izango zen. Egoak ebaki banizkiro, nirea izango zen. Baina nonela, etzen gehiago
txoria izango, baina nonela etzen gehiago txoria izango, eta nik txoria nuen maite, eta nik txoria nuen maite. Egoak ebaki banizkio, nirea izango zen. Egoak ebaki banizkio, nirea izango zen. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Baina nonela, etzen gehiago txoria izango. Eta ni txoria nuen maite, eta ni txoria nuen maite. Lai, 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 lai. Lai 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 lai